Eguardion, Andre eta Jaunok. Ongi etorri guztioi. Urtero bezala, iritsi da urten Ricardo Arregi gazetaritza sariko sariak ezagutzera eman eta sariak banatzeko eguna. Hogeita batgarren edizioa dugu, aurtengoa. Kazetaritza prestu eta modernoa suspertzea helburu duten sari hauek antolatzen. Gainera, aurten beteko dira 40 urte Ricardo Arregi utzi genitula. Ez da noiz nahi adina aurreratzen, baina 40 urte atzera begiratu besterik ez. Ikusteko eta jabetzeko euskal kazetaritzak izan duen aurrera bideaz. Hauxe da epaimahai honen erabakia. Kazetari berria ataleko saria, 3.000 euroz, diplomaz eta Xabier Laka eskultorearen oroitikurraz hornitutakoa. Kazetaritza munduan lehen urratsak egiten dituzten gazteentzat pentsatua, 27 urte dituztenek dute aurkezteko aukera sari honetara. Aurtengo irabazleak honako merezimenduok ditu epaimaiaren iritziz. Kazetaritzan erabiltzen dituen genero ezberdinak informazioa zein iritzia ondo menperatzen ditu. Kazetariari ikuspuntu kritikoa eta pertsonalitatea handia sumatze zaio. Kontalariaren zena nabarmentzen zaio eta testua aberasten duten erreferentzia asko baliatzen ditu. Idatziak kolore handikoak dira, ausartak. Testuaren bihurgune bakoitzean arriskatu egiten baita egilea. Arriskatu kritiketan, estiloan eta gaien uztarketan. Sariduna Gorka Berezi Artua Mitxelena jauna da eta saritutako lana 2008ko ekainetik 2009ko ekainera Argian argitaratutako hainbeste lan. Gorkak bera jasoko du saria. Sari hau jasotzean esan zidatenean, ba bueno, hitz batzuk egin beharko nituela, bueno, pentsatu nuen etzala gaizki egongo Ricardo Arregi zena bera gogora ekartzea. Orduan jo nuen artxibotara eta aurkitu nuen 1966an emantzuen hitzaldi bat eta bertan orduko hartan esaten zuen ez dugula gure burua engainatu behar. Alperrik ariko garela jendeari esaten euskaraz ikasteko, semeak eskolara euskaraz eramateko, ez baldin baukagu irratirik, ez baldin baukagu egunkaririk, ez baldin baukagu zinemarik euskaraz, ez? Eta ari garria gintzitzaian, 40 urte beranduago hitz batzuk aldatuta, ba, ze aktual izaten segitzen duten Arregiren hitz horiek, ez da? Oraindik gehiegitan kazetariok kulturgaiak lantzen ditugunean, hitz egiten dugu falta denaz, egiteko dagoenaz, nolabait eskasia bat sumatzen da euskal kulturprodukzioan. Eta horregatik, askotan zaila egiten da baita ere, ba, bueno, egiten den horretaz modu kritiko batean hitz egitea. Gaur egun, oraindik euskarazko kulturproduktu izar hoietakoen bat kritikatzea, nolabait arrisku handiko kirola bihurtzen da, ezta? Horregatik, bueno, kazetariak alare erabakitzen baldin badu kritiko izatea, bustitzea, bere iritzia ematea, ba, sortzen da fenomeno bat, bueno, niri behintzat tokatu zaidana bizitzea, eta da, ba, eztabaida funtsik gabekoren batean sartzea, polemika zerbait egotea, eta azkenean, ba, ikustean nola galtzen ateratzen dena kazetaritza bera den. Horregatik, ba, bueno, sari honekin esan behar dut, nik arantza bat kentzen dudala barrutik, urte osoan, ba, barruan eraman dudana, eta horregatik, ba, mila esker epaimahaiko kide guztiei. Ba, mila esker zuen. Hogeita bat garren Ricardo Arregi kazetaritza sariko epaimaiaren sari berezia. Diplomaz eta 4.000 euroz hornitutakoa.
Honen bitartez aritzen da epaimaiak bereziki azpimarratu nahi duen irizpide bat. Kasu honetan, kazetaritza espezializatuaren adibide ona izatea. Ondorengo lanak aitorbena berezi duela iristen du epaimaiak. Klasikotzat jo liteke urteen poderioz sendotzen joan den lan hau. Aipagarria da lan honen oinarrian dagoen dokumentazio lan ikaragarria. Esatariaren zehaztasun eta ironiak kantuei lotutako historio eta kontuen taxuzko joskera biribiltzen du. Kazetaritza espezializatuaren adibide ona da, gutxitan goraipatzen dena, musikaren gaian sakontzen duena. Epaimaiaren sari berezia Euskadi Irratiko Kostaldeko Trena irrasaioaren lantaldearentzat da. Eta saritutako lana Euskadi Irratiko Kostaldeko Trena irrasaioa. Ken Zazpitaldeak 2007ko bere lanekoa ekarri zuen antologia honetara. Elkarren Ruper Ordorika bihotzerreak bere diskotik etorri zen ona bilduman partaide izatera. Eta Bernardo Atxagaren hitzez, hemen da kantu sonatua, 15an behin. Saria jasoko du lantaldearen izenean Iñigo Martin bluesean aditua denak. Kostaldeko trena egiten dugun guztion iztenean, eskertu nahi dugu sari hau, hor entzun dugun Martin Tejerian ahotsa, Jose Alkain, eta Iñigo Martin ibiltzen gea, estazio batetik bestera Euskadi Irratian musika gaiarratzen, garraiatzen. Esker mila bihotzez, Ricardo Arregi Fundazioari, eta Bidenabar Kostaldeko trena posible egiten duten entzule guztiei, beraz bideieriei, gure entzulei, esker mila, eta eskerrik asko. 21. Ricardo Arregi kazetaritza sariko sari nagusia. Diplomaz, 9.000 euros eta Xavier Laka eskultorearen oroitikurraz ornitutakoa. Honen bitarte saritzen direnak kalitatea, berrikuntza eta eredugarritasuna dira. Hauek dira epaimaiaren ustez azpimarratzeko alderdiak. Kazetariak egin duen gaien aukeraketa bitxia da, originala. Informazioa emateko modua ulerterreza eta aldi berean zorrotza da. Kamara aurrekoa benetan bikaina iruditzen zaio epaimaiari. Topikoetatik haratago, Txinako gizartea hurbiltzeko modu aberatsa eskaintzen die ikus entzulei. Bereziki azpimarragarria da, Olimpiar Jokoen berri ematerakoan erakutsitako originaltasuna, zorroztasuna eta aberastasuna. Sariduna, Olat Simon Barreras Andrea da, eta saritutako lana 2008ko ekainetik 2009ko maiatzera Euskal Telebistarentzat egindako lanak. Guztiei eta etorri zareten hori ere, ore izugarria da niretzat sari hau jasotzea, non dago familia? Han. Eta ore bikoitza da gainera. Batetik nire azken etapa honetan aurkitu ditudanak saritzen dialako, esperientzia berriak, pertsona berriak eta batez ere kontatutakoak. Eta batez ere, bigarren partea euskaraz egindako lana saritzen dalako. Euskara ez da nire amaizkuntza, etxan inorketzekin euskaraz, eta nuen norekin izaiterik nire neban Mikel jaiozen arte. Eta horregatik hizkuntzarekin izan dituen arazoak eta baindik dituenak ere, ba, konpontzen lagundu diatenei eskertu nahi di. Eta oda, ETV-ko euskara saileko lankide guztiei, eurek jaso dituztelako azken urte hauetan, nire hankas hartzea, konpondu dituzte, eta eurekin batera ikasi dudalako, ba, euskera zere kazetari izaten, eta alik eta laburren, eta alik eta ondoen kontatzen kontatu nahi nuena. Amari ere eskertu nahi diot, ez daki, ez du lertzen zesaten nahi nahi zen, baina ulertuko du eskerrik asko,
kazetari izateko proiektu honetan beti lagundu nabolako, eta etxetik gero eta urrunago joatea erabaki nuenean ere nerekin egon dalako. Nere lagunei, nere lankidei, nere mutilari ere, txinara etorritzelako nerekin, motxila hartuta etorritzelako, eta orain erronka bikoitzari ekin dio, txinera eta euskera ikasten nahi dalako. Txinan, kalean, lanean gaudenean, sarritan etortzen zaizkigu galdezka zein den hitz egiten dugun hizkuntza. Eta tokatu zitzaidan lehenengoan azaldu niot, lehenengo gizonari, euskara zala, hitz egiten genuena, eta Europako herri txiki bat garela euskaldunak, eta barra eta barra. Eta galdetu zian, bale, txikia baina zenbat zeate, 10 milioi, 20 milioi, eta esan nionez ez askoz ere txikiagoa, oso gutxia. Eta esan zian, baina hain txikia izan da, nondik ote dator euskaldunen interesa txinarekiko edo. Eta esan nion, pentsatzen nola gu ere txinatarren modura jakin mina handiko herrialdea gerala, herria garela. Hori anekdota txiki bat da bakarrik, baina oso aberasgarria izaten ari da nere esperientzia Txinan. Postazun handiz jaso dute sari hau, eta bueno, kazetari hobeagoa izateko esfortzuarekin batera, motxilan orain sari hau sartuko dut, eta Txinara edozein lekura eramango dut. Eskerrik asko. Eta ohorezko aipamenari helduko diogu jarraian. Ohorezko aipamena norabide ezberdinetan erabili izan du Ricardo Arregi kazetaritza sariaren ibilbidean zehar garaian garaiko epaimaiak. Batzuetan bizitza osoan euskarazko kazetaritzan egindako ibilbidea saritzeko eta bestetan oso gauza ohargarriak azpimarratzeko. 80ko hamarkadaren bukaeran tokian tokiko komunikabideen loraldia gauzatu zen Euskal Herriko zenbait txokotan. Herri eta eskualde mailako komunikabideak sortu baitziren orduan. Euskara talde eta kultur elkarteek bultzatu zituzten egitasmo gehienak. Haien aintzindari, prentza idatzian, Txipitxapa eta Arrasate Press izan ziren. Ohorezko aipamena jasoko dutenek honako merezimenduak dituzte epaimaiaren iritziz. Azpimarratzekoa da, arlo askotan erakutsitako aintzindaritza, bai produktuetan, bai kudeaketan. Komunikazio egitasmoak egoki erantzuten dio xede duen gizarte nafarrari. Joera eraberritzailea, inkonformista izatea 20ka urteko ibilbidean zehar, etengabeko hobekuntzan jardutea. Egoera zailetan, aurrera begiratzeko eta beste edabide batzuekiko sinergiak bilatzeko kemena izatea. Eta sortu zenetik gaur egun arte izan dituen eta egun dituen zailtasunak zailtasun, euskara hutsezko kazetaritzaren aldeko apustu ausarta egin izana. Ricardo Arregi kazetaritza sariko ohorezko aipamena Txipitxapa komunikazio egitasmoarentzat da aurten. Jasoko dutenak bi alma materrak dira eta beraiek hitz egingo dute jarraian den hori eskertzeko saria. Mi esker Andoain Gudaleko, Eusko Jaurlaritzako eta hemen etorri zareten guztiei. Izugarri estimagarria da, noski Txipitxaparentzat, ez lehenbiziko aldiz, gainera, bigarren aldiz, Ricardo Arregi kazetaritza sariaren sari bat, edo aipamen bat, bereziki jaso izana. Duela 12 urte, gertatu zen lehenengo aldia, gogoratzen dut orduan udaletxean izan zela, eta kasu hartan, aitzakia eta motibua zera izan zen, ba, interneten Txipitxapak lehenengoz jarri zuen webgunea. Oraingo hau bigarrena da eta bigarrena izate honek eta urte berezi honetan hain zuzen Txipitxaparentzat hain berezia den urte honetan non eta gertatzen den telebistaren etena bere funtzionamenduan, emisioetan etena gertatu behar izan da. Eta momentu honetan hain zuzen sari hau jasotzea eta sari hau izatea eta Txipitxapa zoritu izana, bereziki eta zinez eskertzekoa eta estimatzekoa da. Eta seguru gaude, gainera honek
lagundu eginen digula eta bultzatu eginen digula ba, aurrera segitzen. Eta alde horretatik, ba, bereziki eskerrik asko, zuei denei, eta epaimahai guztiari. Bueno, guztiai. Bueno, laburra hitzeko asmoa badut ere, ezin naiteke esan gabe utzi nik euskaldun askok bezala euskaltzaindiak antzina hartan, ez da, frankismoaren urteetan da demokraziaren ernaberritan zuzentzen zuen edo kudeatzen zuen euskalduntzea alfabetatze hartan erakunde hartan ikasi nuela nik euskaraz han hasi nintzan eta uste dut bereziki azpimarratzekoa dela alde horretatik gaur biltzen gaituen izena eta ez nuke hori Ricardo Arregiren izena euskaldun askoren lehenbiziko urratsekin lotu gabe utzi nahi. Gure gaurko gaira etorrita, azken aste hauetan Euskal Herriko hainbat kultura eragile zuzenean ezagutzeko aukeratxeina izan dut. Eta horrekin batera, edabideen helburu ere bihurtu naizenez, hemengo aktualitatearen berri ematen duten kazetari batzuk ere ezagutu ditut. Bestetik, sekula ez bezala orain etengabeari naiz prentsa artikuluak eta prentsa laburpenak irakurtzen. Eta esan dezaket, orain nolabaiteko ezagupen sakonaz, okertzeko bildurrik gabe beraz euskal prentsak oroar kalitate ona duela. Eta lengo gogo eta borondate on izugarri ari prestakuntza profesional bikaina ere gaineratu zaiola azken urteotan. Bilakaera honetan, zerikusia izan du dudarik gabe 21 urtez Ricardo Arregi sariak, formatu desberdinetako euskarazko kazetaritzaren kalitatea, bikaintasuna eta berrikuntza etengabe bultzatu baititu. Eusko Jaurlaritzako kultura sailaren ustez, sari honek sustatzen dituen balioak, lan informatiboari begira jarraitu beharreko biderik egokiena izateaz gainera, euskararen erabilera eguneroko zereginetan bultzatzeko laguntza aparta ematen digute. Kazetari euskaldunen lanari esker, euskal herritar guztiok eta bereziki ingurune erdaldunetan bizi diren herritar askok eta askok aukera dute egunero kalitateko euskaraz gozatu ahal izateko. Horregatik, eskerrik beroenak eman nahi dizkizuet, gaur hemen ordezkatzen dudan Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailaren izenean, Ricardo Arregi sariaren irabazleei alde batetik, eta edabide guztietako profesionalei bestetik, euskara denon eskura jartzeko egindako lan ahundiagatik. Eskerrik asko danori.